Sartu baino lehenago, lehenik eta behin, puntu bat argitzea nahiko genuke. Batez ere, gobernu honek kontu batzuk isitea mantentzeko erabili duen trikimailuen gainean. Esan beharra dukagu, udal gobernu honek ez duela utzi gure museoari bultzapenak egiten. Plenoaren honetara, hainbat aldiz azken momentuko adierazpen aldaketa eta hartzekoak izan dira, hainbat aldiak. Batzutan, eta batzuk, lehenua baino 2 minutu lehenago egin diren aldaketak, kasualitatez, gobernuaren aldetik, behin baino gehiagotan. Guri berriz, legea zorrozki exekutatuz, ez zaigu utzile egun bat lehenago bidali dugun aldaketa egiten. Gobernua nahi duenean, legea erabiltzen du, eta nahi duenean, aitzakiak bilatzen ditu. Egoeraren aurrean, bi aukera utzi dituzte. Mozioa bere horretan mantentzea, edo mozioa erretiratzea. Badaik eta irabazi arrazate taldeek mozioa mantentzea erabaki dugu. Eta are ere gozen dugu gobernu talde hori. Gertatukoaren gaineko erantzukizun politikoa eskatzen jarraituko dugu. Bukaerara iritsi arte. Behar diren neurriak hartuko ditugu horretarako. Ez gaituzue gehiago isilduko. Badakigu gertatu den guztia, gobernuak jokatu dituen karta guztiak, kontu honetatik gaia isiltzeko bideratuta joan direla. Orain arte, egin duten bezala, bainek eta berriz. Baina gure aldetik ez dugu zentzuretan jokatuko. Bi gauza argi utzi nahi ditugu gainean. Eraso matxistaren salaketa izan da, eta udaletxe honek ez ditu bere betebeharrak bete. Gobernu taldea inplikatu izanik, pribilegiozko tratu bat egon da. Beste salaketen aurrean, alderdi guztiek komunikatzen zaie, bideran gehitzen dira, eta udaldetik eskuartzak izaten dira. Oraingoan ez da ezer egin. Ez zaigu ezer komunikatu, ez da ez berelako biderik egin, eta ez da inongo eskuartzerik. Dena isitzan mantendu da izan da. Honetaz gain, Foru Aldundiak, alderdi sozialista eta eta gobernuan daude, eraso matxisten hortako protokolo bat kaleratu zuen ekainak, protokoloen helburu artean, hauek dira batzuk. Erakundearen erantzun integrala eta garbia hartzea. Eta erakunde osatzen duten pertsonen jarrera sendo eta trinkoa proiektatzea. Efizientzien irabazteak indarkeriari ematen zaien erantzun publikoari dagokionez, erakundeen koordinazioa optimizatzen ahalbidetuta. Sentsibilizazioan gauzatzea eta zero tolerantziaren kultura sendotzea indarkeria sexistaren adierazpen horren aurrean. Edozein esparrutan, indarkeria horren formetako edozeinetan. Gobernu hau, kasu honetan, irizpide hauen guztiz kontrakoan da. Protokoloan baitan ere, udalek betebeharreko kultuak ezartzen dira. Besteen artean, bat, lekuko protokolo aktibatzea, protokolo aktibatuko da udalerrian gertatutako kasuetan. Udal gobernu honek ez du irizpide hau bete. Erasoaren gaineko informazioa biltzea. Protokola aktibatzen duen egituko udalerrikoa, foralaren kasuetan, bilerak egingo dira, eta telefono bidezko eta beste bide elektroniko baten bidezko komunikazioa zarriko da, erasoaren gaineko informazioa biltzaldera. Udal gobernu honek ez du bete. Bozeramaileen batzordean, ezoizko batzordea, biltzea. Udal gobernu honek ez du bete. Udal eta foru mailako erantzuna. Udal gobernu honek ez du hau besta ere bete. Udalak lekuko protokoloa jarriko du martxan. Udal honek ez du bete. Zergatik, beste kasu guztietan neurriak martxan jartzen dira, jarri dira, baina gobernu taldea inplikatu egitean ez da ezer egin. Guztianek erantzukizun politiko garbia ditu, erantzune politiko zehatzak dituen bezala. Berdintasun saileko batzorde burua eta azken erantzune bezala altak eza. Ez zen gure nahia, benetan, gau hau horrela tratatzea. Hemengo alderdi guztiek dakite, gaia tratatzen saiatu badela. Orain dela hilabete eta erdi eskara bat izapidetu benuela, oposizioko alderdiok. Kontu larriak barneko bidean aurrera eramaten saiatu izan gara, baina tamalez, gobernaren erantzun ezak eta batez ere berdintasun saieko batzorde buruaren eta gobernuaren immobilismoa ez dugu beste biderik. Gaiaren bukaerara izteko boroneta berrezten dugu, eta gune genuen mozioa aurkezten utziez diguzuenez, horrein proposatzen dut bertako puntua. Violentzia matxisten prebentzioan erakutsitako kudeaketa eskasaren aurrean, konpromiso etiko eta politikoak bete gabe,
Gobernu taldea inplikatzen duen kasu batean privilegiozko tratamenduen aurrean, berdintasun batzordeko batzordeburuak batzordeburu izateko sinesgarritasun eta zilegitasun guztia galdu duela pentsatzen dugu. Ondorioz, ahalik eta azkarren, berdintasun batzordeko batzordeburu izateari guztia exigitzen dugu.